Zelako baldintzatan egiten zen behar? Zan gure dut, zenbet ordu egunean... Bueno, generalmente izetezin, 8-9, baina eite bezan jentik 10-11 ordu estrak. Hor pasetezan, horre ordu estrak eta aparte pagete bezan. Andriei entregetotzen sobrie, horrek ordu estrak eta aparte zin, gizonak tabernan gazten dago, pixkat diferentia. Bai. Oin ez da hori, oin bankun ingresetan da, eta oin ez da, no hai txantxulos. Bai. Ze orduan bere hileak amun barik, leku askotan, enpresa askotan, biten ordain duten zan, ez da? Hilean bebiten. Bai, da antizipua izetezan hilean 15. Da batzuk aztien be bai, zeo zer korra bileben. Baina generalmente 15 da hilean azkena. Bai. Eta gero kasureko zapatuetan bere behar ditzen zan. Bai, goxin egizan biherra. Arrazaldin, gero etorri zan sábado inglés, zadotzena, da arrazaldin hartzen zan jai. Bai. Baina goxin beti biherra, zabadutan. Eta behar baldintzak zelangoak izeten ziren, ze gaur egun oitute gauz, segurtasun zera neurriak eta bar, baina orduan holangorik ezagoan, ez da? Orduan horretxe fallete ban, hori ze, klaro, estampa zinuen da, prentsetan da, segunda onduzia, eskuk ezilek esartu, baina lehena zeuen da, prentsetan da, beti hotezan, atzamar puntie kendu edo esku edo asiente mordu hotezan. Bai, ez da. Eta gero beste gauza bat, orduan hainbeste jagoten esan azan, zikin guztiek eta hori dana errekara botaten zala edo nora, ez da? Bai. Orduan ez zeuen kontrolik bat ebe. Claro, horrek eukiko eban eragine bere, herriko errekatan eta... Bai, ze lehen hemen egotezan eskailuek eta morrainek eta erreketan, da gero zelan botate bezan zikin gehiak eta desaparezitzen guzien. Horre dana gero desagertu, ez da? Bai.